ikusiko dituzu. Zure lehengusua. Begira, hemen da, bebena. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorra. Bueno, horixe esan nahi nizuen. Orain arte Mikel bezala ikusten genuela, baina berak ja etxean esan du Ane dela. Etxean ja aldaketarekin hasi gara, Ane deitzen diogu, eta bueno, hemendik aurrera ere zuei berdina eskatzen dizuet, zuek ere hemendik aurrera Ane deitzeko. Oño. Ba ez? Join hori gabeko neska bat da. Ba hoiei gure garaian Maritxiko eta Maritxika deitzen genien. Ba gure aitorrek txikitan edukizun garai bat, panpinekin jolastu, soinekoa jantzi, eta behitu orain zen mutil puska, futbolari aparta. Hori oso txikia da oraindik. Pasako zaio. Hori sareapoia bezala. Bizitzamen pasa eta gero... Klase zapalkuntzari gabeko gizarte batean non denok berdina garen, ez dugu genero batean edo bestean identifikatu beharko. Eta Mona, zuk ez daukazu ezer esateko? Iritzi bat eman behar da, ala? Bera, Ane dala esan du, beraz. Kitxo. Orain naiz.